Something is happening. Are you the moderator? Yes. Chicos, vamos ya retirándonos. Recordad que ahora una vez os sentéis, solo podéis hacer fotografías durante las 2 primeras preguntas, por favor. Porfa, que somos muchos. Et ça, c'est. Il faut mettre ça. Let's play the music. Tabadoo, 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 Chicos, venga. tabadoo. Ça, c'est quoi ça? C'est les. Mets-leur Théodora. Quoi? Mets-leur Théodora. Ouais, j'aimerais bien aussi. C'est quoi que t'as mis? Etienne Dao. Etienne à Rome. Nos sentamos, por favor. Ok. Por favor, que tenemos que empezar. Muchas gracias, compañeros. Sentados, por favor. Empezamos. Hasiko gara. Bienvenidos a una Ongi nueva etorri, ronda de prensa prentsaurreko berri batea. de las películas que tenemos este año a competición Gaur en el Festival de aurten San Sebastián. zinemaldian atar Vamos a ver, ofizialeko esta tarde vamos a filmaren presentar Couture, que es una de las aurkezpena da, películas a prentsaurrekoa da, concurso. Couture Nos da, hace lehiaketan mucha dagoen ilusión filmetako volver a bat, tener a ilusio handia Alice egiten digu Binocourt en la sección oficial del Alice festival. Binocourt Y berriro como sail veis, para ofizialean presentar izatea, la película eta contamos filma con aurkezteko una amplia gurekin representación dugu del equipo. ordezkaritza Os voy a zabal bat. presentar, aunque están más que Aurkeztuko presentados, dizuet, por naiz eta supuesto, denok empezando ezagutzen por el otro ditugun, extremo de la mesa beste hasta donde muturretik estoy yo. hasita, ni nagoen Nos lekura arte. acompañan Gurekin daude. Garance Marillier, Garance es actriz de la Marillier, película. antzezlea filman, Louis Garrel, actor. Louis Garrel antzezlea, Angelina Jolie, actriz y productora. antzezlea eta ekoizlea, Alice Winocourt, Alice directora y Winocourt, guionista. zuzendaria eta gidoilaria, Anier Aney, Anier Anei antzezlea, y Ella Rum. eta Ella Rumpf antzezlea. Como sois muchos, empezamos. Asko zaretenez gero zuek hasiko zarete galderekin noski. Ederki. Hemen lehen galdera bat. Hemengo mutiko hau, bitarrekoekin. Oso ondo. Kaixo, galdera bat Brasiletik. Brasiletik galdera bat Angelina Jolierentzat. Zorionak film antzezpen bikain batengatik. Badago narratiba benetan izugarria filman. Zuk itxaropena ospatu izeneko filman, espero duzu itxaropena ere kulturen zure pertsonaien agertuko dela. Hau da, Alice Beneverren filman, Alice Beneverren filman da gerraren moda, baina zu filmatu zenuenan aurreko horrekin badu zer ikusirik edo nola aldatu duzu lehen filmare ondoren zuzentzeko duzun modua. Bueno, bai, arrazoi duzu. Bai, bi filmetan gerra bat dago eta gainera itxaropena ere tartean dago. Eta bizitzeko gogo bat, bizirik irauteko gogo bat, eta sufrimendua alde batera uztekoa ere bai. Beraz, bai, uste dut gizatasunaren alderdi asko daudela film honetan, eta gatazkaren erdian, nola guk maite dugun norbait sufritzen ari denean sentitzen duguna. Hau da, guk elkartuta gaude horretan gizakiak garen aldetik. Beraz, uste dut zinemak egin dezakena da ikusleak jarri leku ilun batean eta pentsarazi gauza hauen inguruan. Hay una pregunta aquí. Galdera bat hemen, eskerrik asko. Kaixo, arratsaldean Conchita Casanovas, Radio Nacional de Espainiakoa. Angelina Jolieri galdetu nahi diot. Zer eman dizu pertsonalki film honek? Hau da, ez dakit
konfort gune batetik aterarazi zaituen, edo sarrarazi zaituen beste konfort gune batean. Zer eman dizu pertsonalki Couture filmak? Zer ematen didan filmak? Bueno, gauza asko eskaini dizkit, eman dizkit, lagun berriak egin ari izan ditut, Aliz adibidez, eta gainera historiarekin nik ere lotura badut. Bera zinematekarago dago, askoz ere historia sakonago bada emakumeen artean. Gidoia irakurri nuenean, benetan gustatu zitzaidan, eta Alizekin lan egitea, benetan sendagarria izan da. Eta zuekin guztiekin partekatzea ere, bai sendagarria da niretzat neurri batean. Bai, erantzi dezaket lotura berezia izan dugula Angelina eta biok. Eta nik ere Maxinen bidaiaren barruan sentitu naiz denbora guztian filma osoan. Eta nola bizi duzun zure gorputzaren jabetza bera, eta nola ikusten dugun inguruan dugun mundua beste ikuspegi bat dugunean bizitzan. Eta gainera arratsalde batean ospitaletik kanpo nengoela eta modaren astea zen eta glamour guztia zegoen hor nire aurrean. Eta aurkitu nuen, konturatu nintzen, gazte bat, sudango neska bat aurkitu nuen, bere bidea aurkitzen ari zena kalean. Hau da, galduta zegoen, eta berehala konektatu nuen neska horrekin, sudango neska gazte horrekin. Beraz uste dut filmak kontatu nahi du, elkarren artean konektatzen duen emakume batzuen historia kontatu nahi du. Hau da, hain mundu desberdinetatik datozela kontutan hartuta, eta horrela sortu zen historia. Hau da, historia hauek kontatzeko asmoa, hainbat emakumeren historia. Baina uste dut Angelinarekin ere partekatu genueituela josturak ere bai, eta horregatik da filma berezia. Kaixo, arratsaldeon. Maria Gerrakin Otikokoa, galdera bat Angelina Jolierentzat, Estatu Batuak une nahiko kezkagorria bizitzen ari da adierazpen askatasunari dagokionez. Zu emakume askea zara, boz altxa duzu kausa askoren alde, zeri diozu bildurra une honetan antzezle gisa eta amerikar gisa? Puf. Oso galdera zaila iruditzen zait egin didazuna. Nire herria maite dut, baina egia esan nire herria ez dut orain ezagutzen, ezin dut ezagutu une honetan, baina ni nazioartean bizi izan naiz beti, nire familiaren nazioartekoa da, nire adiskideak, nire lagunak, nire ikuspegiak. Beraz, edonon, edozein momentutan, mugak daude eta adierazpen personalak eta baita ere edozein nien partetik esan diteke. Beraz, arriskutsu xamarra da, baina uste dut garai serioak direla eta ezin ditugu gauzak besterik gabe esan, pentsatu gabe nik uste dut ondo pentsatu behar dugula esan beharreko gauzak eta mundu guztia gainera begira dagoelako. Beraz, garai zailak bizi ditugula iruditzen zait. Hemen galdera badago?
Bai, zorionak. Alizi galdetu nahi diot, bai, hemenago, bai. Galdetu nahi nioke Alizi nola lortu zenuen taldeak jakitera ematea pertsonaien sakontasuna, eta Angelinari galdetu nahi dio ze tresna erabili zituen bere oreka emozionala mantentzeko, ze berari eragiten zizkion gaiak ukitzen baitziren. I didn't listen either. I was in Can you repeat the question? Errepikatuko duzu galdera mesedez, ez du ondo entzun. Hemen nago bai. Bai, Alizi galdera. Nola lortu zenuen taldeak, historia, bere pertsonaien sakontasuna aditzera ematea, jakitera ematea. Eta Angelina ze tresna erabili zenituen oreka emozionala mantentzeko filman zehar. Hain zuzen ere, maila pertsonalean ukitzen zituen gaiak tratatzen baitziren filman zehar. Bai, elkarrekin lan egin genuen une oro. Angelina, berak bere pentsatzeko modua du, bera nahiko errebealdea da, eta gainera pertsonaiak ere, Angelinak asko sakontzen du bere pertsonaietan, hau da, benetan miresten du berarengan, nola antzezleengan, hau da, nola lotzen diren pertsonaietara, hau da, beren gaitasuna zaila da, batzuetan, uste baina asko ere zailagoa da, batzuetan ekintza eszena egite baina zailagoa da, hau da, guztiaren atzean, zu benetan zaren horren atzean emakume bat dago, eta emakumei buruzko filma da. Hau da, ez da emakume baten kontakizuna, minbizia duen emakume baten kontakizuna, baizik eta emakume horrek bere ingurunea du, bere kideak ditu ere inguruan. Beraz, Angelinak asko lan egiten duela iruditzen zait, bere auskortasunak eta bere ahuldadeak aditzera emateko. Eta baita ere frantsesa hitz egiten du filman. Eta uste dut orain are eta emakume frantsesagoa da. Zer iruditzen zaizu auskortasun hori? Hau da zure lehen filma? Oso berezia da film hau niretzat. Ze hau da lehen aldia ikusi nuela modaren mundua emakume afrikar gazte baten begiradatik, modaren industria barrutik, sekula ikusi gabeko zerbait da pertsonaiarentzat. Eta Alicen historia da nire historia pertsonalean oinarritutakoa, eta benetan unkitu egin hau ikustea, eta industria honetan, modern industria modeloa izateak, zu gerra dagoen herrialde batetik etortzen zarenean, eta horrelako mundu batean sartzen zarenean, batzuetan ez dago zertan internet izan, guk ez dugu ere tren sistemarik, ez dugu tren biderik, bizitza oso desberdina da Afrikan. Beraz, handik ateratzea eta mundu kaotiko batean sartzea, modern mundu kaotikoan sartzea, egia esan gainera normalean inorez da bera hor dagoela konturatzen. Beraz, Alicek filma erakusten duenean, adaren historia kontatzen duenean, benetan garrantzitsua da jendeak ikustea. Benetan zer gertatzen zaion neskatila horri. Bai, eta bereren aldia da antzezle gisa, filman asko lan egin zuen, Aniler, eta gainera zure kontakizuna oso hunkigarria da, eta sakon aztertu zuen, ikasi zuen, eta
aitaz ere hitz egiten du, amaz hitz egiten du, bere familiaz ere hitz egiten du, eta uste dut hori erakutsi nahi genuela, emakume hauek guztiak nola elkar lotzen diren, eta nola partekatzen dituzten beren bizipenak, eta nola josi egiten dituzten emakume horien bizitzak elkarren artean, nola konektatzen diran baita ere munduko emakumeekin. Esateko, ez zaudela bakarrik, eta indartsuak izan gaitezkela emakume guztiak elkarturik. Hay una pregunta ahí. Galdera batan, kaixo? Marco Consili, La Estampa, italiakoa. Galdera bat dut Angelina Jolirentzat. Galdetu nahi nizuke, ea hurbil sentitzen zaren pertsonaia honetan. Jakinda orain dela urte batzu mastektomia bat egin zizutela minbizia eragozteko. Jakin nahi nuke ea zu beste emakume batzuekin nahi zenuen zure historia partekatu. Bideia berbera egiten dutenak eta protagonistari gertatzen zaion bezala. Eta behar bada bizitza profesionalean ere, beren gorputzak erabiltzen dituztenak lan egiteko. Eskerrik asko. Bai, erabili nuen nire bizitza pertsonala zen nire ama eta nire amona galdu nituen gaztean nintzetela. Mastektomia bikoitz bat egin zidaten. Eta beraz amari ere ala gertatu zitzaien minbizia izan zuen. Ez dut esan nahi horrekin esaten mundu guztiak egin beharko lukeela, baina nik aukera izan nuen eta alaxe egin nuen. Eta ez naiz damutzen. Uste dut, gauza asko esan ditezkela gai honen inguruan. Eta elkar hartu behar dugula emakumeak, baina edozein, horrelako zerbait sufritu duen edozein, ez bakarrik emakumeak, baizik eta mundu guztiak elkar hartu beharko lukete. Eta emakumeen minbizia bereziki gu ukitzen gaitu, nola sentitzen garen emakume bezala. Eta berbada, zuk maite duzun emakumeren batek hori gaixotasun hori baldin badauka, ulertarazi nahi dugu bidaia badela, eta nik gidoia irakurri nuenean, diagnostiko bat zuela, eta arduan banekien filmak nora joango zen. Ez nuen uste horrela amaituko zenik, eta enuen uste gizonak horrela erantzungo zuenik filman, eta bere desira ere filmaren parte izango zenik. Beraz oso garrantzitsua da ulertzea hori. Eta bizitzen jarraitzea, desirak izatea emakume gisa, eta hori gogoraztea inguruan ditugun emakumei. Berbada Luik zerbait esan nahi du horren inguruan. Bueno, egia esan ez gure bertu nahi. Ez zer esan dezaket. Amaitasuna eta gainera zenbatenainako maitasuna eta leuntasuna dagoen harreman horretan. Ez dakit erdi drogatuta nago zera entzun ditut emakume hauek hain zoragarriak dira, hain ez dakit zer esan traket sentitzen naiz hitz egiteko orduan, bai egia da. Alexek gonbidatu ninduen eta ezagutu nuenean lehen minututik banekien historio hori kontatzeko beharra zuela. Eta horren ondoren aretoan sartu nintzen, emakume horiek guztiak lotura bikaina partekatzen ari ziren bitartean, eta ni hor sentitu nintzen errepartoko antzetek gisa zer behar duzu egitea, Aliz, baina egia da hau dela arrazoia, horretik da filma ona minbizia diardu eta sexua ere hor dago. Ze oroar minbiziari buruz hitz egiten dugunean, bularreko minbizia hitz egiten denean beti tonua patetikoa da. Eta ez da inola ere patetikoa izan diteke dramatikoa, baina baita ere aldi berean lotuta dago desirarekin. Eta
hori baino arraroagoa da. Gu hori baino arraroagoa da, bularra galdu baduzu, behar erotikoagoa izan daiteke. Erotismoa ulertu egin behar da. Gizonak modu askotan senti daiteke erotizatua. Egia da, Alice. Unkitu egiten gaitu, kitzikatu egiten gaituzte oso gauza harrigarriek. Hau da, ez dugu ezeren beldur izan behar emakumei buruz hitz egiten dugunean oroar. Gizonen adimena, askoz ere sinpleagoak dira. Bai, eskerrik asko, Louis esateagatik. Eta uste dut eszena erromantikoena gertatzen da, erosten dutenean makina hila mozteko. Hau da, une sakon bada bien artean, baina gainera historioaren parte ere bada, bai. Eta gainera oso ederra da, Alicek bidaia osoa egin zuen filma egiterako orduan. Hau da, bere buruaz hitz egitea lotxa ematen zion. Ulertu zezakeen zertzen hori, baina ez zuen ulertzen zergatik eta orain filmarekin. Ez, nik uste dut partekatu egin behar dela egiten duzuna eta ikasten duzun guzia. Beraz hori egin genuen Angelinarekin eta gainerako taldearekin. Gainea Annie Lerrekin ere bai. Eta baita ere Gagantzekin ere bai. Hau da, Ela ere historioren historioa aingerua da, historioaren aingerua da, beti ari da zauriak zaindu nahian eta sendatu nahian. Eta berak kontatu egiten ditu historioiek. Eta uste dut, nire lanaren parte bada beti saiatzen naizela traumei buruz hitz egiten, eta nola atera haietatik. Beraz, uste dut elkarrekin sortu genduen taldean, filmatik harago joan zela. Elkar lagundu genuela. Eta horixe da uste dut behar dugula gaur egun. Hemen galdera bat. Teledonostitik, Alex, Pariseko glamurra erakusten duzue, barkatu. Filman, Parisko pasarelalen glamurra erakusten duzue. Baina baita ere, atzean lanean ari den jende guztia, jostuna, makilatzaileak, jakin nahi nuke, ea filmak islatzen dituen atzean dauden pertsonaio guztiak, baina ez direnak ikusten, baina ere beharrezkoak dire. Angeli niri esan, bera dela izan zezakeen antzezlerik onena. Bai. Modaren industria interesgarria da, erakustea zer dagoen atzean, emakume baten ikuspegitik. Hau da, jostuna, makilatzaileak, atzean dauden pertsona guztiak zuk ikusten ez dituzunak, edo haien berri izaten ez dugu normalean. Eta baita ere Gagantzeren rola, eta adibidez Grezia garaian patua iragartzen zuten jainkosa horien antzera. Hau da, ari jarraitzen ziotenak. Beraz, oso metaforikoa iruditzen zait. Ez da modari buruzko film bat, baizik eta bizitzaren hauskortasunaz dihardu film honek. Eta moda azken batean metafora huts bat da film honetan, bizitza islatzeko, itxura islatzeko. Hau da, zuk zure zauriak ezkutatzeko duzun modua. Bai, hemen galdera bat, kaixo. Suitzakoa naiz. Galdera bat daukat. Ela Rumfentzat. Galdera oso motza.
Itzuli zara 11 urte ondoren 2014 egin zenuen azken film horretatik. Zuzendari berrian ere izan ziren duela 11 urte. Nola sentitzen zera eta orain Angelina Jolierekin batera eta gainerako kideekin batera? Donostiarekin duzun harremana jakin nahi duzu? Hau da, pozik nago hemen egoteaz. Atzotorren nintzen, eta bai egia da 11 urte pasatu dira, eta batez ere, benetan konturarazi zidan, zenbat denbora pasaden, zenbat gauza egin ditudan, eta itzultzeak izan da familia batera itzultzea bezala. Eta benetan konturatu naiz parte izan nahi duela familia honetaz. Eta egin nahi duen lan guztia egingarria dela. Eta berezia eta ederra izan da niretzat itzultzea. Hemen galdera bat, kaixo, zorionak mundu guztiari filmagatik, galdera da Angelinarentzat lehenik eta behin. Azpimarratu nahi dut eta eskerrak eman nahi dizkizut. Beti ari zara Gazaz eta Palestinari buruz hitz egiten eta boza ez duten pertsonei buruz hitz egiten. Beti lagundu diezu. Eta gaur galdera bat egin nahi dizut. Maxinek erabiltzen du lepoko bat zure amarena da. Erabaki duzu filman erabiltzea. Zure parte omen da. Badakitzu eramak gutunak idazten zituela. Pertsonaiei buruz. Zu zer uste duzu idatziko liokela Maxineri bere borrokan zehar maite zaitut? Nik ere maite zaitut, zoragarria zara. Zoragarria. Oso zaila da nire amari buruz hitz egitea. Nire ama maiteko zenuken, gustatuko zitzaizun. Uste dut nire amaren lepokoa eramaten dut. Eta askotan etorri zait gogora bere ama. Eta segurenez hemen dagoen horbait, horrelako momentu batzuk izan ditu nireak bezalakoak, hau da amagoratzeaz nik egiten dudan bezala. Eta momentu hau edanak berari eskentzen dizkiot. Eta nik nahi nuke berak komunitate hau eukitzea nik izan dudan bezala. Hau zuek bezala. Eta ziur nago Maxi nire esango ziola egunero bizitza bizitzeko. Eta bizitzan oinarritzeko esango zuen nire amak. Hori esango zio Maxi niri. Eta ezin da edozein momentu jakintzat eman. Eta saiatu egin behar dugu bizitzen bete-betean. Eskerrik asmo zure galderagatik. Barkatu ez badizut erantzun, baina oso emozionatuta nago momentu hontan. Hola, ¿qué tal? Mi pregunta es para la directora. Hace unos años presentabas... Nire galdera zuzendariarentzat duela urte batzuk Proxima aurkeztu zenuen. Eta amatasunaren metafora bat zen, eta espazioan bidaiatzeaz. Eta bi gauzak paraleloan eraman dituzu. Film hau metafora bada, baina horretaz gainera sororitateaz hitz egiten du eta berearen modaren munduaz. Hau da, famarik txarrenetakoa duen mundua, konturatzen zera eta metafora hau azken batean nola ukitzen gaituen emakumeak mundu honetan, gizonen mundu honetan izatea, eta ea bideo horretatik jarraituko duzun. Bai, eskerrik asko zure galderagatik. Bai, azken aldian
Proxima egin nuenean, Proximan ikertu egin nuen, ondo ezagutzen ez nuen mundu bat, niretzat ere moda ezagutzen ez nuen mundua, espazioaren antzekoa. Hau da, mundu ez ezagunak niretzat. Astronautak ezagutu nituen, entrenatzaileak ere bai, eta urte terdi eman nuen, Ania ezagutu nuenean, pentsatu nuen han ibiltzen nintzela beraz atzetik nebiltzela segika, jazartzen ari nintzela. Eta etzekiten zertan ari nintzen, baina bai zer ikusia du emakumearen gorputzarekin. Eta nola hauskortasuna eta modaren munduan magnifikatu eta glorifikatu egiten da, baina aldi berean bere miseriak ditu. Eta baita ere makilatzailea ere bere lan egiten ari denean, ikusten da, bai, nik benetan hitz egin nahi nuen, zer den benetan modan izatea eta gainera eromenan nola adierazi eta borroka bat denboraren kontra. Eta hor badago bizitzaren eta heriotzaren pulsu bat. Hau da, badago eszena bat, non entzuten den Paul Franz handiren abesti bat, minbizia ziltzen abeslari frantziar bat, eta Rosa, nire laguna Rosa ere abesti hori, eta gainera denbora ere atzitzeko gogo hori, ez? Eta niretzat pulsu antzeko bada heriotzarekin. Horregatik lotuta zegoen Maxine Walkerren heriotzarekin, hau da naturaleza efimero hori gorputzan. Eta pertsonaia guztiek lantzen dute gai hori, hauskortasunarena. Hau da, historia guztiak lotuta daude naturaren josturarekin eta emakumeen gorputzarekin eta hauskortasunarekin. Bueno, badakizue zinemaldiak horrela direla, ez dugu denborarik galdera gehiago egiteko, barkatu galdera egin ezin izan duzu denoi, eta eskerrik asko talde guztiari, eskerrik asko zuei.